Kaixo, bueltan nago. Gaur gure aita otoitza ikasiko dugu. Prest zaude? Aurrera. Gure aita zeruetan zarana. Santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure reinua. Egin bedi zure nahia. Zeruan bezala lurrean ere. Emaguzu gaur egun honetako ogia. Barkatu gure zorrak. Geuk ere geure zordunei barkatzen diegunez gero. Ez gaitzazu utzi tentaldia erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Amen.